Eta gaur honetaz arituko gara, gehien bat edo hainbat, da lurzoruko ezetasuna. Bai? Kontuan oso gutxitan hartzen den ura, baina garrantzi handikoa izan daitekena, aurrera begira ere. Hauxe da, orduan guk ikusten dugun ur hori, ibaietan eta ikusten dugun ur hori, hau batez ere jarri dut asko gustatzen zaidalako, argazkia oso kuriosoa iruditzen zaidalako. Hauek dira gure kontinentetako ibaiak, eta ibaien bidez ikusiko bagenu gure mundua, horrelako argazki bat izango litzateke, ezta? Hauek izango lirateke gure zainak edo, eta zain horietara etorriko lirateke zain txikiagoetatik, lurrazpitik, eta datozen lurzorutik, eta datozen beste urak, ezta? Ikuspegi pixka desberdina gure munduarena. Hau ezaguna guztiontzat, uraren zikloa, oso oinarrizkoa. Baina oso konplexua aldi berean. Badirudi oso simplea dela, gaina normalean aurkezten zaigun eskema izan ohi da horrela hemen gezi handiekin ikusten dugun eskema hori, ez? Itsasotik ebaporatzen da ura eta kontinentearen gainean egiten du euria. Itsasotik ebaporatzen da ura, baina kontinentetik ere ebaporatzen da edo lurruntzen da, eta kontinentean dauden bizidunek, landareek eta izerditu egiten dute eta uraren parte bat bueltatzen dute atmosferara. Eta itsasoaren gainean ere egiten du euria, noski. Orduan, zikloa beti horrela marrazten bada ere, pixka bat barrurago sartu beharra dago, ezta? Eta hor, prozesu oso konplexua gertatzen dira, prezipitazioa egiten duenetik, euria eta elurra egiten duenetik, ur hori gainazelera iristen denetik, eta berriro ibaietara doan arte. Eta hori da pixka bat ulertu behar duguna, eta horrek badauka bere garrantzia, uraren ikuspegitik krisi klimatiko horri aurre edo nolabait egokitu nahi dugun horretan, ezta? Hemen ikusi dugun argazki estatiko honek, ordea, badauka mugimendua, ziklo honetan ikusi duguna, ezta? Eta hemen ikusten dugu gure gezi potoloenak edo, ez dakit atzera buelta egiten dudanean entzuten den edo, ez, bai, ez hain ondo, ezta? Saiatuko naizagoarekin. Ohituta nago beti punteroarekin, eta, badaukagu gure gezirik potoloenak edo, ezta? Direla alde batetik prezipitazioa, hau da gure kontu korronteko diru sarrerak bezala, gure planetara sartzen den ur kantitatea, eta bestalde batetik badaukagu evaporazioa, gezirik potoloenak, berdez ikusten ditugun horiek gorantza doazenak, eta hauek izango lirateke gure kontu korronte horretatik hipoteka moduan edo, hilabetero kentzen diguten dirua, izan daiteke. Gero ikusiko dugu hau pixka bat garatuago, baina, eta orduan gero hor geratzen zaigu diru bat, erreketara doana, baskaritan gastatzeko, edo eskolako matrikulan, edo ez dakize, edo bestean. Azkenean, hor badago balantze bat, nolabait sartzen dena eta irteten dena ezin da sartzen dena baina handiagoa izan, ez? Eta hor mugitu behar dugu pixka bat uraren mundu honetan. Hemen ipini dutudan argazki hauek dira, zen pixka bat uraren fluxu hau irudikatzen dut, aurreko argazkitik ikusi dugun estatiko horretatik, hainbesteko portzentaia daukagu ur gazi moduan, hainbesteko portzentaia daukagu erreketan, hainbeste daukagu zoruan, ikusten dut metroko linea bat bezala, ez? Ura jendea sartu egiten da, beste irteera batean irtetzen da, baina, badaukagu jende kopuru bat beti leku bakoitzean, naiz eta hor dagoen jendea ez izan beti berdina, aldatzen doa, ezta? Orduan, hor daukagu fluxua, ura,
konpartimentu batetik bestera edo mugitzen doana. Karo, hori leku guztietan ez da modu berean gertatzen. Bai, eta, bueno, argazki bakarra ipini dut, hau da mundu mailako argazki bat, gainazaleko isurketa edo adierazten duena. Bai, orduan, bueno, argi dago leku batzuetan asko zur gehiago dagoela, berde eta urdin ikusten ditugun hoietan, eta beste leku batzuetan gainazaleko ura asko gutxiago dagoela, ezta? Hemen, evapotranspirazioa, hau da, hipoteka askoz ere garestiagoa da, ur asko bueltatzen da atmosferara, eta ur askoz gutxiago geratzen da gainazalean, beste gauza batzuetan gastatu alizateko, bai? Hori da pixka bat, mundu, ikuspegi orokor horretan edo, argazkitxo bat. Aurten, eta pixkat gaian jarraitzeko, aurten urtero martxoaren 22an egiten da mundu mailako uraren eguna. Eta aurten egin den galderetako bat da zer da ura zuretzat. Claro. Lehen Unaiek esaten zigun urari buruz hitz egiten dugunean, agian guztiok antzeko ikuspegi bat izango dugula. Nik uste dut ulertzen dut zer esan nahi zenuen, baina, agian hemen bizi denak eta hor iparralderago bizi denak, edo nekazariak eta dendariak, edo administrazioan lan egiten duenak, eta turismoan egiten duenak, izan dezaketela ikuspegi nahiko desberdina. Eta mundu mailako ariketa horretan agertu diren olako esaldi garrantzitsuenak edo pixka bat egon den elkarrizketa horret biltzen dituen esaldiak edo dira hor agertzen diren horiek, ezta? Ura bizitza da, ura babestea guztion lana da, ura ingurumena eta ekosistementzat bizitza da, bi hauek nahiko lotuak edo, ez dago elikagairik uri gabe, eta ura giza eskubidea da. Nik ez dakit zuetako bakoitzarentzat ura zer den, agian erreflexionatu beharko genuke ere zer esan nahi duen urak gutako bakoitzarentzat, ezta? Nik hor usten dut. Garapen jasangarriko helburuetan ere ura agertzen zaigu helburu garrantzitsuetako bat bezala, bai, 6. helburua dago zuzenean lotuta urarekin, ur garbia eta saneamendua guztiontzat, hori da 6. helburuak markatzen diguna. Eta uraren helburu hori, ez naiz sartuko banan, baina modu zuzenean kasu batzuetan, izan osasuna, izan hirien jasangarritasuna, ekoizpena, elikagaien ekoizpena, edo ekosistemak zuzenean lotuta dago. Eta beste kasu batzuetan, agian ez da testuan edo helburu horietan ez da argi agertzen, baina garbi dago ere uraren gaia oso lotuta dagoela beste gai guztiekin ere, ezta? Neska eta mutilen arteko desberdintasunetan, hemen ez dugu ikusten, baina herrialde txiroagoetan eskolara joan beharrean hurbila joaten direnak neskak dira. Eta horrek sortzen du desberdintasun bat, ezta? Hortik hasita. Orduan, hor badaude gai asko urarekin lotuta, ez dena igual gure ikuspegitik pixka bat urrunago geratzen direnak, baina hor daude eta garrantzitsuak dira. Nik uste dut uraren kontu honetan eta klima aldaketarekin lotuta egon dela horrelako ikuspegiaren aldaketa bat ere. Hasiera batean, klima aldaketa eta ura lotzen zirenean, badirudi ikuspegia zela gehiago klima aldaketak ze ondorio ekarriko dituen ur baliabideetan, ur nahikoa izango dugu edo ez. Eta pixka bat denbora aurrera joan den ala, bai IPCC-ko testuetan edo Nazio Batuen testuetan, ikusten dena da ura nolabait ikusten dela irtenbidearen parte moduan.
ez bakarrik inpaktuak jasango dituen ingurune bat bezala, baizik eta klima aldaketatik irtenbide emateko gai baten moduan, ez? Eta, hor badaude azkeneko 2019 eta 2020ko testu horietan ikusten da. Ez da, klimaren erronkari aurre egitea, ura irtenbidearen parte dela onartzea da, esaten du Nazio Batuak. Eta 2020ko uraren nazioarteko guna dela eta, komentatzen zuten ere, klima aldaketaren arintzea eta egokitzea, uraren bidez elkarrekin kudeatzea, win-win, hau da, irabaztera eramango gaituen proposamena edo bidea da, ezta? Noski klima krisia eta ura, beraz, guztiz lotuta daude, ez? Eta badakigu klima krisi horrek, nolabait lehen ikusi dugun uraren ziklo horretan aldaketa batzuk ekarriko dituela, muturreko gertaera gehiago izango ditugula esaten digute, uholde gehiago, lehorte gehiago, uraren eskuragarritasunean arazoak egon daitezke, uraren kalitatearen jaitsi, eta beraz, hor sortuko diren hainbat eta hainbat arazo. Argi dagoena da, eta ja uste dut aurreko hitzalditik ere argi geratu dela, business as usual edo orain arte gauzak egin diren bezala egiten jarraitze horretan, hori ez dagoela aukeren artean guztion irtenbide bat eman nahi baldin badio. Eta, sarreratxo horren ondotik, ni mundu mailatik pixka bat lekukorago edo etorriko naiz, eta nahiko agian zehaztasunerantz edo gaia ere murriztuko dut, ezta? Zer da ur urdina eta zer da ur berdea? Hitzaldiaren izenburuan horrela dio, ur berdearen garrantzia eta zer da hori, ezta? Bai literatura zientifikoan eta bai UNESCOren testuetan eta aspaldidanik erabiltzen diren termino batzuk dira, ur urdina eta ur berdearena. Ur urdina azken finean esan dezakegu dela dabilen ura, ibaietan, aintziretan, ezegunetan, aurkitu dezakegun ur hori, eta edo akuiferoetan ere, eta gizakion ikuspegitik nolabait erabilpen bat eman diezaiok egun ura da. Bai, hau da, pompatu dezakegu, industrian edo nekazaritzan erabilializateko, edo gure etxetan erabilizateko, bai. Ur berdea aldiz da lurzoruan biltegiratzen den ura. Hau da, ezetasuna. Lehen hasieran esan dugun ezetasun hori. Hori da ur berdea. Eta hori da landareek erabili dezaketena euren hazteko, ezta? Beraz, nekazaritzarako oso garrantzitsua den ur bat da, ur berdea, bai? Ez nekazaritzarako bakarrik, baizik eta, basogintzarako edo gintzarik gabe, beste ekosistemak mantentzeko, ezta? Ekosistema lurtarren mantentzerako. Bai, orduan, hori da pixka bat, ur urdina eta ur berdearen bi kontzeptu horien arteko desberdintasuna, ez? Eta hortara joango da pixka bat, hitzaldia hemendik eta aurrerako. Urari buruz hitz egiten dugunean, garbi izan behar dugu, ura ulertzeko esparru espaziala ibai arroarena dela. Ezin dugu ulertu ibaian edo leku konkretu, arro horretako leku konkretu batean gertatzen dena, ez badugu arroa bere osotasunean ulertzen. Bai, ibai arroa bere osotasunean. Orduan, lehen esandakoaren aritik, ibai arro horretan, erortzen den prezipitazioaren osotasuna, bai, arro osoan, hartzen badugu gutxi gora bera, hemen behintzat gure ingurunean, urtebeteko epe baten erortzen den prezipitazio kantitatea, urtebeten evapotranspiratzen dena,
hau da, lurzoruan egon den ezetasun hori, eta landaren izerditzearen ondorioz, eta lurrunketaren ondorioz atmosferara bueltatu dena, eta bestaldetik ur-urdina edo ibaietatik edo akuiferoetatik arro horretatik atera dena, urte beteko balantze bat eginez, sarrerak eta irteerak gutxi gora bera antzekoak izango dira. Hau da, erortzen den prezipitazioa izango da gutxi gora bera ateratzen den uraren antzekoa. Ur berdea eta ur urdinaren batuketaren antzekoa. Edo beste modu batera izan da, gure ikuspegitik begiratuta, izango dugun ur urdina, erabilgarri egongo den hori, izango da erortzen den prezipitazioa ken ur berdea moduan alde egiten diguna. Bankuak hipotekatik kentzen digun diru hori. Bai? Zeren menpe dago orduan izango dugun edo eskuragarri egongo den ur kantitate hori? Bueno, alde batetik badaukagu klima. Hau da, zenbat, gure sarrerak, zenbat sartuko den. Bai? Zenbat eta euri gehiago egin edo elurra, zenbat eta prezipitazioa handiagoa, hor, ur gehiago, diru gehiago daukagu banatzeko. Bai? Ur gehiago izango dugu evapotranspirazioa ur berde eta ur urdinaren artean banatzeko. Temperatura, zenbat eta bero handiagoa, evapotranspirazioa handiagoa, ur gehiago lurrunduka da eta izerditzea ere handiagoa izango da. Beraz, azken finean, ur gehiago joango zaigu hemendik, ur berde gehiago izango dugu, eta ur berde gehiago baldin badukagu norbaitek galdu behar du eta ur urdina izango da galduko duena. Hau da, hipotekako interesak igotzen bedizkigute, diru gutxiago geratuko zaigu lagunekin afaltzera joateko. Bale. Orduan, baina badago beste alderdi bat oso garrantzitsua dena banaketa honetan. Eta da lurraldearen erabilera. Bai? Lurraldearen erabilera izango da landaretza mota eta landaretza horren kudeaketa edo, nola baita esateko, horrela, motz-motzean esateko. Bai? Orduan, ez da berdina izango ur asko konsumitzen duen espezie bat izatea, edo ur gutxiago konsumitzen duena, hau da, ez da berdina izango baso bat edo belardi bat, basoak ur gehiago behar du, naiz eta oso politak diren eta asko gustatzen zaizkigun, eta zuhaitz masa baten barruan, ez da berdina izango hosto erorkorretako urte asko dituen baso bat, edo 10 urtetik behin mozten dugun eta ur asko konsumitzen duen eukaliptadi bat. Bai? Orduan, lurraldearen erabileraren arabera, ur berde hau aldatu egingo da. Eta horrek eragingo du, geratzen zaigun ur urdina ere, aldatzea. Gora edo bera. Bai? Bueno, orduan, pixka bat badakigu ni buruz, ezta? Zer gertatuko da etorkizunean, gutxi gora bera, pintzelada batzu behintzat, temperatura gorantza doala esaten digute, hori prebizio guztiak bat datoz, beraz, evapotranspirazioa igo egingo da. Horrek esan nahi du, emari gutxiago izango dugula gure ibaietan, erreketan, gure akuiferoetan ur gutxiago izango dugula. Bai? Prezipitazioarekin zer gertatuko da, hau ez dago hain argi. Bai? Hemen geratzen gara gu, badirudi iparraldean euri gehiago egingo duela, uraren zikloa gogoratzen baldin badugu, evapotranspiratzen dena, gero euri moduan jausten da. Evapotranspirazioa zenbat eta handiagoa izan, euri gehiago egingo du, baina horrek ez du esan nahi hemen egingo duenik. Bai, orduan badirudi iparraldean euri gehiago egingo duela, hegoaldean gutxiago egingo duela, eta gu gaudela hor tarte baten predikzioak, badirudi zertxo bai jaitsiko dela, baina ez direla guztiz argiak eta badaude modelo batzuk igo egingo dela ere esaten dutena, ezta? Eta zer gertatuko da lurraldearen erabilerarekin? Ez dakigu. Baina horiek gure erabakiak dira. Gureak, politikarienak edo gureak. Bai? Gizarte moduan hartzen ditugun erabakiak dira. Eta horren baitan,
hori ez dakigunez lurraldearen erabilerarekin zer gertatuko den, hor zalantzazko asko sortzen dira. Ez, evapotranspirazioa beraz zer, emariak beraz zer gertatuko da guzti horrekin. Atzera begiratzen badugu, garbi daukaguna da, azkeneko 60 urteetan, emariak gutxitu egin direla. Urteko eskalan, udazkenean ere gero eta emari gutxiago daukagu, neguan, udaberrian, udan, bai, gure inguruko ibaietan egin ditugun azterketetan ikusi duguna da, gero eta emaria jeisten ari direla dagoenekoz. Bai, horrek esan nahi du, gure ura kudeatzeko modua aldatu beharko dugula. Azken finean, badaukagu, hornidurarako behar dugun ur bat, gure giza jardueretarako behar duguna, etxeetarako, industriarako, nekazaritzarako, bai? Hor daude ekosistemak, hor dago lege bat, uraren Europako artezaraua behartzen gaituena ur kantitate bat ustera ibaietan, ibaien funtzionamendurako, eta beraz, gero eta ur gutxiago baldin badaukagu, batez ere agorraldian ere, bai, udan eta udazkenean ere, ikusi beharko dugu nola banatzen dugun daukagun ur hori. Behartuta gaude parte bat ustera, eta, bueno, ondo, hori ere beharrezkoa delako, inork ez dezala ulertu kontrako hori, baina, bueno, hor arazoak sortuko dira, ezta? Orduan, berpentsatu beharko dugu, ura, behin gure urtegietan eta daukagunean nola kudeatzen dugun. Aurrera begira jartzen bagara, eta hemen bi adibide besterik ez ditut ekarri, baina gutxi gora bera antzekoa ikusten da beste arro batzuetan ere. 2030, 2060, 2080, ze horietan jartzen bagara, horizonte horietan jartzen bagara, ikusten duguna da, gero eta ur gutxiago izango dugula ere, bai urte eskalan, zein urte sasoi desberdinetan. Otxandio da pixka bat Atlantiarragoa izan daiteken arro bat, eta haudikanaia kontinentalagoa edo lehorragoa, ezta? Eta bietan zein bietan ikusten duguna da, gero eta ur gutxiago izango dugula gure ibai horietan, eta, bueno, modelo desberdinekin, eta, hor badago, fijatu bazarete hemen ere, azken 20 urteetako datuak bakarrik hartzen baditugu, emari errealak, ibaietan izan ditugunak, ikusten dugu neguan eta udaberrian handitu egin direla ibaietako emariak. Edo behintzat hori esaten dute datuek, ezta? Eta egon dela olako hidrogramaren zabaltze bat, hau da, ur bajuetan ur gutxiago daukagu eta ur altuetan ur gehiago. Baina hori da azkeneko 20 urtetako datuak bakarrik hartuta. Atzerago bagoaz, garbi dago, tendentzia berantza doala. Antzerako gauza bat ikusten da aurrera begiratzen dugunean. Batez ere udaberrian, eta, neguan ere batzuetan ikusten dugu modelo batzuk esaten digutela 2030 begira egon daitekeela olako goranzko joera bat neguan eta udaberrian gertatzen diren emarietan, baina behin lehenengo horizonte hori pasata, modelo guztiek esaten digute urte sasoi guztietan gero eta ur gutxiago izango dugula. Beraz, hor ere, agian kudeaketaren aldetik pentsatu behar da, epe motzeko eta epe luzeagoko kudeaketa, edo kudeaketa malguagoak, edo beste mota bateko kudeaketa bat, ezta. Garbi dagoen gauza bat, eta ur berdera bueltatuz pixka bat, da, 20. mendearen hasieratik ja badakigu basoak eta beste landaretza belarkara batzuk
Konparatzen ditugunean, basoek askoz ere ur gehiago konsumitzen dutela belarkarek baina. Hau ez da, zientziak ja badarama denbora asko hau esaten, ez da? Biomasa handiagoa duelako, atmosferarekin elkartrukea handiagoa duelako, eta beraz evapotranspirazioa handiagoa, eta sustraiak ere ur sakonagoetara iristen direnez, ur gehiago hartu dezakete edo sakonagoko urak, ezta? Hemen badaukazue, uste dut, Australiako adibide bat dela, non basoa zegoen lekuan, basoa soildu eta, belarra edo astean gertatzen dena da bertan zegoen akuiferoaren maila nabarmenki hasi egin zela. Horrek beste arazo batzuek ekarri zituen, baina nolabait adibide bat da ikusteko benetan hau frogatuta dagoela eta ikusten dela hainbat lekutan, ezta? Egin diren azterketa hainbat anitzetatik edo gutxi gora berako datu batzuk edo ateratzen dira, ez? Hau ez da eskua sutan jartzeko, baina, balio du konparaketa bat egiteko. Bai? Eta ez naiz gehiegi sartuko denbora kontuagatik, baina ikusi dena da, ibai arro batean, azaleraren 10% eraldatzen denean, horrek nola eragiten duen ur baliabideetan, ezta? Eta orduan ikusi da, pinu eta eukaliptuak direnean 10% hori, uretan gertatzen den aldaketa 41 milimetrokoa dela, kontuan izan behar dugu hemen usurbilen ez dakit 1400 milimetro edo izan daiteke gutxi gora bera urte oso batean egiten duen euria, bai? Osto erorkorreko basoetan 25 milimetro, arroaren 10% hori aldatzen dugunean, eta sastrakadi eta belarkaretan berriz 11 milimetro. Hau da, ikusten da egin diren azterketa guztietan alde argia dagoela erabilera edo landaretza desberdina eta horrek eragiten duen aldaketa urbaliabideetan, ezta? Badago adibide bat oso polita, Pirineotakoa, Tortosako datuekin egindako ariketa batean, ikusten da 1940tik eta 2000 arteko datuak aztertuta, badagoela emarien berakada bat. Berakada hori hasiera batean klima aldaketari egotzi zitzaion, baina simulazioak eta eginez ikusi zuten benetan klima aldaketari egotzi altzaion beherakada 38 hektometro kubokoa bakarrik dela, kontuan hartuta benetan gertatzen den beherakada 88koa dela. Hau da, oso zati txikia dela. Bai? Ikusi zuten ere, ondorengo pausu batean, erregadioa igo egin zela urte guzti horietan, eta erregadioari egotzi alzitzaion konsumoa edo urtean 32 hektometro kubokoa dela. Beraz, oraindik ere, ez zirela gai nolabait ikusteko zer izegokion 88 hektometro kuboko galera hori, ez? Zegoela beste zeo zer. Badago 28 hektometro kuboko galera bat, beste zerbaiten ondoriozkoa dela, ez? Eta horren arrazoia da gutxi gorabehera argazki honetan ikusten dela, ezta? Pirineotako goiko arro guztietan olako, nekazaritzaren uste bat egon da, jendea hirietara, bizitza aldaketak, eta pixkanaka nekazaritza eta belardiak eta larreak ziren hoiek basotzen joan dira, eta basotze horren ondorioz, gertatu da hor geratzen den falta zaigun emariaren berakaradaren arrazoi bat. Arrazoia. Beraz, badaukagu klimaldaketa, badaukagu erregadioa, baina badaukagu ere lurraldearen erabileraren aldaketa. Kasu honetan, aldaketa sozialarekin ere zerikusia handia daukana, ezta? Nekazaritza lan hoien ustea, ondoriozko basotze naturala, eta horren ondorioz, urgalerak urberetan.
Gipuzkoan ere egin ditu horrelako saiakera batzuk, arro desberdinak konparatuz, eta bueno, ez da erreza, erabileraz gain badaude beste desberdintasun batzuk arroen artean, baina bueno, garbi ikusten genuena da zen larre gehiago daukaten arroetan, orokorrean ur gehiago dagoela, hau da, emari gehiago dagoela, eta landaketak dauden lekuetan, garai horretan batez ere pinuak, orokorrean ur gutxiago dagoela ibaietan, emari gutxiago dagoela. Bai? Orduan, pixka bat, biltzearren eta joatearren amaierarantz, arro baten inguruan, urari buruz hitz egiten dugunean, asko hitz egiten du Unaiek ere, zerbitzu ekosistemikoen inguruan, eta bar, uretan zentratzen bagara, zerbitzu hidrologikoetan zentratzen bagara, urak hainbat zerbitzu, edo arroak hainbat zerbitzu ematen dizkigu urarekin lotutakoak, ezta? Uraren erregulazioa, hau da, ura metatu, nolabait ur hori araztu, garbitu, bai, zorutik pasatzen denean, akuifero arroketatik pasatzen denean, uraren kalteak arintzea, nolabait lotuta dagoena ere uraren pausaleku izate horrekin, hau da, ez da berdina euria egin eta zuzenean ibaira doan, azkar batean ibaira doan ura, edo zorutik pasa eta nolabait pausagune bat aurkitu eta poliki-poliki iristen zaigun ur hori. Hornidura noski, eta gehienetan hor daukagu beti fokoa jarrita, ez da, hornidura, ez da dila ura falta gure etxeko txorrotean. Baina baita ere, kontuan izan behar dugu, ura badela ekosistemen euskarria, eta lehen aipatu dugu Europatik datorren arteztara hori, nolabait behartzen gaituena hor ur kantitate bat ustera. Eta baita ere badauka beste alderdi bat, agian garrantzia ematen ez badiogu ere, pixka bat guretzat zer den ura pentsatzen hasten bagara, agian aurkituko duguna, eta hor dago hezkuntza, atsedena, nolabait barruko espiritualtasuna, eta ez dago erlijioarekin lotuta, eta estetikarekin, eta turismo baliabideekin, eta bueno, ez gure paseo hietan nolabait transmititzen digunarekin, ez da, lotuta dagoena. Karo, guzti hori betetzeko behar dugu ura, kantitatean, behar dugu ura kalitatean, baina behar dugu ura ere leku konkretuetan eta momentu konkretuetan. Bai, kontua ez da urtearen amaieran ur asko aurkitzea, baina ur horren portzentai handi bat, hilabete konkretu batean pasatzea, ezta? Behar dugu ura urte osoan zehar, eta behar dugu ura batzuetan leku konkretuetan. Orduan, arro mailara bagoaz, zerbitzuetako bat, komentatu duguna, hornidurarena, adibidez, azkenaldian, hainbat udal, pixkanaka gurekin ari dira harremanetan jartzen eukaliptuen gaia dela eta ez dela, eta uraren hornidura dela eta ez dela. Orduan, iturburu bat baldin badaukat, non nire udalerriak hortik ura hartzen duen, eta iturburu horretaz interesatzen bazait, ura kantitatean, kalitatean, urte osoan zehar eukitzea leku konkretu horretan, kontu izan beharko dut, iturburu horren goikaldean zein den daukadan lurraldearen erabilera. Horrek nolabait finkatuko baitu zenbateko ur berdea izango dudan, eta zenbateko ur urdina geratuko zaidan. Bai? Orduan, arro mailako planifikazioa egiten dugunean, garrantzitsua da, zerbitzu hidrologiko desberdinak lehenestea arroaren
leku desberdinetarako. Leku guztietan gure interesa ez da ur hornidura izango, beste leku batzuetan izan daiteke segune bat mantentzea, edo arazoak sortzen zaizkit hemen uholden kontuagatik. Orduan, zerbitzu guztiak ezin dira erabilera batekin bermatu, baina arroan zehar izan ditzakegu urarekin lotutako zerbitzu desberdinak, bai? Eta horiekin lotuta, pentsatu beharko genuke, zeintzuk diren lurraldearen erabilerak. Nola kudeatu hori? Zergaitik, prezipitazioa ez dugulako kudeatuko. Baina nolabait ur urdina kudeatu dezakegu, ur urdinaren kantitatea kudeatu dezakegu, baldin eta ur berdea kudeatzen badugu. Eta badakigu hori lurraldearen erabilerarekin lotuta dagoela. Beraz, zerbitzu hidrologikoak espazioan lehenetsi beharko liratekela uste dugu guk. Horretarako mosaiko planifikatu bat edo beharko genuke, baina horretarako ere behar ditugu lekuko ebidentziak. Ikusi ditugun datu guzti horiek, bai, badakigu espezie batzu beste baino gehiago konsumitzen dutela, baina badakigu ere lekuan leku konsumo horiek aldatu egiten direla. Eta beraz, behar ditugu lekuan lekuko ebidentziak ere. Eta hoia azkena da, pixka bat laburpen moduan edo, ezta? Beraz, zerbitzu hidrologikoak bermatzeko nolabait ur berdea kudeatzea izan daiteke bideetako bat, nolabait lurraldearen erabilera eta uraren planifikazioa bi horiek uztartuta, ezta? Eta, pixka bat, ja komentatu duguna, beraz, orain zuena hitza. Eskerrik asko, Ane. Gai komplexua hau ere, batzutan simple ematen du, kanpotik begira, baina galdera labur bateako tartetxo bat hartu ezakegu, kafe hartzera jona aurretik, bai, Ane Mirenek galdera bat. Bai, kaixo, egunon. Eta eskerrik asko kontatutako guztiengatik. Ni galdera etortze zait, asko komentatu duzu uraren kantitateaz, ez? Zenbat etortzen zaigun, eta aipatu dituzu baita ere lurraldearen erabilera horretan, ez? Praktika industrial edo agroindustrialak zenolako eragina auki dezaketen uraren kantitate horretan. Baina etortzen zaiten zalantza da, eta ur horren kalitatea, ez? Akaso baditugu igual aspaldiko irudi batzuk, papelera baten gertu bizi izan ginenak ikusten genituen koloretako ibaiak, ez? Baina, hori izan gabe ere, ez? Aipatu duzu urbila urrutira juten dan neskaren irudi hori, baina gero eta urrutiago juten da kutsatua daukalako gertukoa, ez? Orduan, esan dut, ur kalitatearen inguruan, zer evidentzia dauden, edo ur berde eta ur urdin horren bueltan, ez? Zer evidentzia dauden, edo zer kontatu? Ez dut aipatu kalitatearena, azkenean ertz asko dituen kontu bat da, eta gehiegi ez lusatzearen. Guk egin ditugun ikerketetan eta argi eta garbi ikusten dugu, nola esaten dudan politikoki zuzen. Argi eta garbi ikusten dugu, horrelako plantazio intentsiboak eta dauden lekuetan, lehen pinua zena, orain gero eta gehiago eukaliptua dena, argi eta garbi sedimentu kopuru handia ibaietara doala. Hau da, guztiok ikusten dugun gauza bat, euri erantziak eta daudenean, eta gero eta gehiago, igual ez da behar hainbesterako erantzirik ere, gure ibaiak marroitu egiten direla, ez? Eta argi dago, zenbat eta horrelako plantazio gehiago egon, sedimentu gehiago daudela gure ibai eta erreketan. Honek kalitatearekin zerikusi zuzena dauka.
Alde batetik, horrek eragin dezakeen, eta hori biologo eta ekologoek nik baino hobeto azalduko dute, baino bertako ekosistemetan eragin ditzaketen kalteak direla eta, baina baita ere, sedimentu hauek askotan, sedimentu hauei atxikitzen direlako ibaietan egon daitezkeen beste kutsadura iturri batzuk, bai? Izan daiteke edo nekazaritzatik etor daitezkenak, edo industriatik etor daitezkenak, zuk esaten zenuen, lehengo papelera hietatik, gaur egun beste batzuk, ezta? Eta nolabait batzuetan sedimentu hauek ere bihurtzen dira kutsagai horiek mugitzeko zeak, materia edo, ezta? Eta, horiek ere arazoak sortu ditzakete, ez? Momentu jakin batean uretatik desagertzen dira, baina gero beste momentu jakin batzuetan, batez ere goraldietan sedimentuetatik askatu eta berriro ere kutsagai horiek martxan jartzen dira. Orduan, argi dago, lurraldearen erabilerak kalitatean eragina handia dukala, kantitatean eragina handia dukala, baina baita kalitatean ere. Eta azken finean, ez da landaretza mota, kasu honetan gehiago da egiten den kudeak eta mota. Eta hor dago gakoa. Errentagarria izatearen izenean, egiten den kudeak eta guztiok ezagutzen dugu nolakoa den, mendi magalak guztiz soilduta uzten diren hoietan, hor dago gakoa, eta gero, lehen pinuaren bueltan ibiltzen ginen, orain gero eta gehiago eukaliptua sartzen ari da, eta eukaliptuak daukan beste desberdintasun batzuetaz gain, da askoz ere ziklo motzagoa daukala, eta beraz guzti hau gehiagotan errepikatzen dela, ezta? Orduan, hor, kasi askotan entzun izan dut nik azken aldian pinua pasatu dela nahia ona izatera, ez? Lehen orain eukaliptuaren kontu honekin. Ez da egite erantzun dudan. Ondo iruditzen bazaizue kafe hartzea jongo gara, hemen kanpoan, justu ezkerrera hartu, eta hortxe preste egongo da. 11 laurden gutxi dira, 11 eta 10 hasiko gara berriz, bai?